Sopela. Ikusiago eta maiteago, itsasoz eta lehorrez. Itsasoa gordin dagoenean, lehorra dugu babes, eta lehorra legor dagoenean, itsasoa amez. Gaurko ibilbidean, bai itsasoa eta bai lehorra biak laztanduko doguz. Danok lotzen dugu Sopela itsasoagaz. Bapatean jatorkuz burura, hondartzak, labarrak, surflariak. Baina udalerri honek kostaldearen edertasuna ez eze, lehorraren aberastasuna be agirian dauka. Udaletxearen aurrean hasi eta Artatza, Manene eta Iturralde inguruetan zehar, Sopelak eta Barrikak alkar joten daben uneraino helduko gara. Handik, kresal usain sarkorra arnasan harturik, itsasgain ikusgarrienetatik joko dugu Larrabasterrarantz. Gero, Urkomendiko itzulia egin eta Fraidemendiko munarria ikusi ondoren barriro abiapuntura itzultzeko. Herriaren erdigunean gagoz. Udaletxea, plazea, tabernak, dendak... Hauxe dugu herriaren bihotza. Hemendik, Artatza bidea hartuta kostalderantz egingo dugu. Bidean, Manene auzoan sartuko gara. Hemengo lur sail eta soloen erdian Manene aldea etxea daukagu, eta geroago honen itzalpean jasotako Manene bekoa, Manene erdikoa eta Manene goikoa. Errepide nagusia zubiganetik igaro eta Uribe bazterra, Ingesta baso eta Atxabiribil kaleetatik joango gara. Aurrez aurre itsasoganean, labarretik eskegita dago 1973an eraikitzen hasi ziran Sopelmar etxe multzo erraldoia. Eskoatara doan bidetik Kukullu ingururantz joko dugu. Aurreratxoago, beinola Txorierri bazter bakarti honetan jaun da jau bezan Errekalde baserriaren hondarrak ikusiko ditugu. Gaur egun ostera, txalet eta etxe barriak dira nagusi. Berton dago Sopela eta Barrika bereizten dituen munarria. Bideari jarraitu ezkero, Meñakozera helduko gara. Hau bai leku lasaia eta ederra. Urietako jentetza eta zaratea alde batera itxi eta sosegua bilatzeko aproposa. Baina guk ezkerretara doan bidezidorrari ekingo deutsagu. Kukullu menditik igaro eta Atxabaltzetik edo Sopeloztarren esanetan Aspaltzetik eta Arnakatxetik Iturralde ostera helduko gara. Honeri ikatzaren plaia be esaten deutsie. Zergaitik ete da? Hori jakiteko Juanita Garairengana jo dugu. Gerra ostean jentea ikatza batzen etortzen zan hona. Bera be ibilita dago zeregin horretan amari laguntzen. Eta ikusten dozuen lez, etxakoa ahaztu ez. Ondino be gogoratzen dau zelan egiten zan. Gehienetan, andra eta umeek batzen eben ikatza. Horretarako perikitoa eta zalabardoa edo sareta erabilita. Batu ostean gizonezkoek ikatz zakukadak hatxetatik gora iragaten ebezan. Ikatza gero saldu egiten eben etxeetan. Neskatila gazteak be ibilten ziran ikatz batzen, hor aurreratutako diruagaz arreorako gaiak erosteko. Baina zer dala ta egoten zan ikatza hemen? Hori etoten zan Altos Hornoseti. Eta izeten zan ikatza edo eskori. Eskorin arten etorte ziren garaukonak, Errebakok. Altos Hornoseti urteteien gabarrak eta gangilek, horra gorantza, altamarren, eta han botateien. Eta korrientek eroten honantza, getxorantza bere bai, solondotan bere bai, baina hemen Iturralde ostin gehien gehiena urteteien. Tranpa inguruko ikatza hobea izan, garau ederragoak egoten ziranan, baina hara joateak bere arriskua eukan, mareak gora egin ezkero bidea ixten zalako, eta gero handik urteteko txotxonak eta bi egin behar. Han bai han tambolin bako erromeria hatxetan gora ikatz zakua lepoan da. Atxabiribilen gagoz. Beharbada hauxe izango da Sopelako lekurik ezagunena eta ospetsuena. Hemen itsasoak adarrak daukaz, eta edonoz etorrita be hor izango dira surflariak. Baina olatuez gainera, leku honek badau aparteko berezitasunik be. Hemengo harri, hats eta labarrek lurraren historia zuzenean ezagutzeko aukera emoten deuskue. Ezaugarri geologiko ugari eta aberatsak pilatzen dira itsas bazter honetan. Gure Sopelako hondartza hau, Barinatxe eta Atxabiribil, oso oparoa da ezaugarri natural eta geologikoetan, ez? Alde batetik, badaude pilou labak edo megapilouak, flisa, fallak eta tolesak, kate muga oso garrantzitsua izan dela geologikoki, Mariarteko lautada, hondartza in situ, eratzen gaur egun, eta horrekin erlazionatuta antzinako eraketa geologikoak eta paleoklimak adierazten dituzten materialak. Jonek esandako bereizgarri guztietatik bat azpimarratzearren, KT muga aipatuko dugu. Muga hori Arrigorri izeneko hatxetan ikusten da, eta Kretazeo eta Paleogeno garaietako materialak bereizten ditu. Orain 75 milioi urte, dinosauroak galdu ziraneko hondamendiaren barri emoten deusku. Hemendik paraje, hor dira sasoi hartako izaki bizidunen fosilak be. Larrabasterrarantz egingo dugu orain. Kalizeta, Ingestabaso eta Asubidetik Asua auzora helduko gara. Hementxe dagoz besteak beste, Alonsoena, Asua eta Bareñotorre baserriak. Hako teilatuen ederrak. Ikusi dozuez teilatuetan daukiesan harrizko gurutze eta piramide itxurako monolitoak? Era honetako harriak Bizkaiko itsasaldeko baserri batzuetan baino ez dira ikusten. Gehienetan atzeko aldean jarrita, bai gailurrean eta bai teilatuaren bazter bietan. Bitxia, ez da? Orain, Iturrigana baserriaren ondotik joango gara. Bertan dago, ondino be, etxeari izena emoten deutson iturria. Etxeetan urik ez egoanean, makinatxo bat joan etorri egiten ebezan hona inguruko neska-mutikoek uretan. Larrabasterra zeharkatzen dauen errepidetik, Karmengo Andra Mariaren elizearen aurretik jarraitu, trenbidea gurutzatu eta Urko kirolgunera helduko gara. Hemen aukera bi dagoz. Zuzenean bide laburretik Argalutzara jo, edo Eskoatara eginda Urkomendirantz abiatu. Edozelan be, bide biek bat egiten dabe Argalutzan. Urkomendi inguru honetan burdin hesiaren aztarnak dagoz. Bai, aspaldiko kontu latzak dira. 1936koak. Franco burruka odoltsuan, errepublikaren aurka jagizanekoak. Orduantxe eratu zan Euskadiko lehenengo gobernua be. Jaurlaritzak Francoren armadaren erasotik Bilbo eta Ezkerraldeko industriagunea babesteko hesia eregiteko erabakia hartu eban. Burdin hesiak 80 kilometroko luzerea dauka eta Bilbo inguratzen daben herriak zeharkatzen ditu, Sopelan hasi eta Zierbenan amaituta. Gune honetan gaur egun babeserako 3 gotorleku multzo dagoz. Sopelako sektore honetan eta harresi osoan, ikusten den egitura nagusia, dira lubakiak eta alambradak, bere bai egoten ziran, metrailadorarentzako hobiak, bunker, handi bat bere badago gailurrean, eta gero honetariko parapeto modukoak eta gordelekuak egoten ziran. Horrek osatzen zuten holako lerro bat, eta lerro hori osatzen zen alde honetan, altuera gutxiko alde honetan, beste lubaki batzuekaz eta batez bere, hori barrika aldera arte. Sopela eta Berango arteko mugatik garbi-garbi ikusten dira albo herri guztiak. Baso bueltea eginda, Argaluzatik aurrera kaminoaren beste aldean eskuinetara hartu eta Fraidemendiko munarrira joango gara. Hauxe da Sopelako ondareko elementurik esanguratsuenetako bat. Sikatea zanean, herriko jentea hona etorten zan errogatibetan. Udabarrian be egiten eben beste osteratxu bat. Bene Markaidak izekoari entzundakoak kontetan deuskuz. Eta gixeko bilazetan joten zinen, edo zetan joan zinen Amunarrire bata. Amunarrire errezaten joten ginen, urten joten ginen Amunarrire, maiatzan 3 Santa Kurutze egunen joten ginen. Jente nagosi bere banaka bat, herriko jente. Baina batez bere eskola umek eta abade. Eta elixan urten eta prozesioan etorten ginen letania kantatu, santuria letania kanta, eta etorten ginen bidez bide. Eta umek ekarte desan, elixan hartu, aretan katafalkotan egoten zan, argizari kandelan argizeri hartu eta kurtzetxu batzuk intxe. Fraidemendi gailurrera heltzen ginenen, Munarrik hemen behan dekozen huekutxuten, zulotxuten, are kurtzetxuk, argizerizko kurtzetxuk imitxe desan umek. Eta errezu batzuk izen ziren, eta abadek, Sopelako elurrek bere inkatute zan, Kosetxa ona, uzta ona izen deitzen. Eta hori ixeten zan, urten Santa Kurutzen itzen zan. Hemendixik atera zan 1930ean argazki hau. Begi bistakoa da, ordurik hona herriak izan dauan aldaketa sakona. 20. mendearen lehenengo hamarkadetan hasi ziran Bilbo inguruko aberatsak udan egonaldi luzeak egiteko etxe berriak egiten. Urteak aurrera joan ahala, joera hori nabarmendu egin zan eta gaur egun udan herriko biztanleria laukoiztu egiten da. Hauxe da ibilaldiaren azken txanpa. Enrique Urrutikoetxea kaletik gora, herriko erdigunetik, konturatu orduko izango gara barriro udaletxean. Zenbat kontu gozo eta garratz. Ondare etnografikoa, toponimikoa, naturala, geologikoa, dana zeuen eskura, itsasoaren kresaletan eta mendiaren garotan. Erduze Sopelara.